Egunetik egunera hobetu ikusten zaitu. Eskerrik asko. Baina orain ezin zara geldirik geratu. Zure burua gehiago zabaldu behar duzu. Sekretu bat daukat gordeta. Bale. Gerturatu. Batzuetan nire psikologoa mirari baten bila ikusten dut. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ez gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ez gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Sarkasmoa zure inteligentziaren isla nabarmena da. Baina defendatzeko erabili beharrak kezkatzen da. Erabiltzen ditudan defentsa bakarrak bideojokoenak dira. Bale, eta zu ze modu zauden kontatzen badidazu? Eman dituzun aurrera pausuak, Ez badago erremediorik? ze moduz lagunarekin? Baliteke Josurekin arazoren bat egotea. Eta familiarekin, ze moduz? Kontzertuari buruz esan behar niztuna, azkenean igual, beste momentu batean hitz egin dezakegu. Bai. Neben arteko erlazio tipikoa. Eta ze moduz mutilagunarekin? Joli! Oi, nire putreko eskorratxando! Araia, Ondo. Sin más. batzuetan benetazkoak ez diren gauzak idealizatzen ditugu. Esan nahi duzu Julian eta Bion artekoa ez dela benetazkoa? Ez. Julianek maite nau, bale? Eta orain daukadan gauzarik positiboena da. Harremanak ez dira beti idilikoak. Batzuetan jendeak gezurra esaten du, minik ez emateko. Julianek gezurtzen nau. Ez dut hori izan, Araia. Orduan zer esan nahi duzu? Ez dela harreman perfekturik existitzen. Mira, badakizu zer den ona etortzearen gauzarik onena? Badakizu? Joateko ordua. Zurekin hitz egin behar dugu. Horrela ezingo dugu gehiago hitz egin. Julian ez da zuik uste duzuna. Ezin zara berataz fidatu. Lehenengo egunetik saiatu da ni zugan dekorrontzan. Min asko egin lezake, benetan. Eta hori zuk esaten diazu nahi. Gugan dekorrondu nahi zaitu. Lagun bezala esaten dizugu. Bueno, bera ketxei bezala. Izu nila ez, Eskatu gabeko aholkuak desaktibatutak dauzkat. Barkatu. Dana ondo? Bai, dena ondo. Ze gaizki Josu eta Kenai elkarrekin ateratzen hastea, ez? Egin duzun guztiarekin? Ez dakit, agian ez nuke gehiago berarekin atera behar. Behintzat, mai geratzen zaizu. Naiz eta Josurekin denbora asko pasatzen duan. Alan dabe ez dut uste haiek zure kontra zer dutenik, En fin.
Oso zaila da gurea bezalako harremana hain polit bat eukitzea, Gero trumo iratorri nahi duzu? Klaseko proiektu bat egin behar dut. Ja laron batean ikusko ge, bale? Perfecto. Ez dela harreman perfekturik existitzen. Zurekin jolasten aritu naiz hasieratik. Haiek baino geha zara. Ez da zure. Beti dago moduren bat gauzak lortzeko, norberak nahi badu. Oso zaila da gurea bezalako harremana hain polit bat eukitzea, Mai, Ei, aiararekin geratu zara? ez, ikasi beharra zeukan. Josuren zain dago. Aizu, zurekin hitz egin beharra daukat, baina hemen jende gehiegi dago. 5 minutu barru estenatokiatzen geratuko gara, bale? Bale. Kaixo, Mai, badakizu zer? Ja zara araiarekin gehiago geratuko. Eta badakizu zergaitik? Batzutan, istripuak gertatzen direla. Ze azkarra, ze azkarra. Nor zara? Julian naiz, zure mutil perfektua. Zergaitik dituzu botereak. Agian ez era zuk uste bezain berezia. Eta zergaitik ez zaitut hemen txakabatu behar? Zuk uste halko duzula? Zerbait jokatu nahi? Nire boterengatik bakarrik atera zinen nirekin. Edo ez dut azbarra egiteko. Aukeratu nahiago duzuna. Araia. Alde mendik. Eta ez hitz egin nirekin sekula gehiago. Hurrengoan naiz zain ulerkorra izango. Desiatzen ari naiz. Ondo alzaude? Ez. 1000 kilometrotara nago ondo egotetik. Baina nola lortu ditu botereak? Ez dakit. Baina pertsona bakarra okurritzen zaita galdetzeko. Jauna! Jauna! Kaixo, Araiagirre. Eta Mai. Utzi tontakeriak. Julianek boterak hartu ditu makina horretatik. Zer diozu? Ondo dago? Eskeskatu, katarro digital bat baino ez da. Pasako zait. Bueno, botereak eman dizkiozu Juliani. Julian? Julian? Nire mutila? Bueno, ja ez. Bueno, botereak eman dizkiozu, bai ala ez. Arkade honetan ez da, inoiz izen hori daukan inoregon. Zin egiten didazu. Nik ez ditut inoiz gezurrik izan, Araiagirre. Zer gertatzen zaizu? Entzun bihotzak esaten dizuna. Sentitu zure gorrotoa, sentitu zure azerrea eta bezarkatu itzazu. Zer? Egin itzazu zure parte. Baina, zuk erakutsi zenidan... Beste gauza bat erakutsiko dizut. Besarkatu zure alderik ilunena, eta onartzazu, eta horrek indartsuago egingo zaitu.